Azenario eta erremolatxa guztiak, zer moduz, dena ondo, dena mondongo. Aurreko bideoan, bideoz betetako esketx batzuk grabatu genituen eta gaurkoan beste batzuk dakarzkizuegu. Bai Malen, zuri ere tokatu zaizu oso oso genio txarreko irakaslea. Bueno, ba, dor gure irakasle ernegatu erretxin ipurterria. Irakasle hau, piperra baino erreago da, zipotza galanta gaina. Zuek ere baduzu irakasle ernegatu erretxin ipurterrerik, atea utxik, porteria utxik, eta Mikel Beristeinek, baroia, kanpora gota du. Bueno. I, Windows! Estabilondo! Windows! Melontzio! Melontzio! Gano haua, onza armario! Txiribia! Txiribia! Komunera joan eta pixa kanpora eginda hankak busti dituzu. Kasuen, erremedi hori gabeko babua nauk. Zertan genituan pentsatzen? Ate bat baina tontoagoa nauk. Eta orain, autoa ustez ondo utzi duzu aparkatuta taoa behar bezala ordainduta. 10 minutuz baino ez zara luzatu eta kotxera itzuli zarenean. Isuna. Koronavirusa baino gaiztagoa, duk emengo taoko langilea, benetan, eh? Barren galdua, gaizki jaioa. Makina honez, osea, deabru harakua, zer jo, eh? Matrikula berriz hartu beretela. Gurasoa zara, eta jaso gabe jarraitzen dute zure seme alaban erabeek utzitako kantzontzilo eta kulero zikinek. Mekaguen... Erregian abarkak, seme alfergorotza, alaba potota hundia, soinketako irakaslea baino alferragua bilak. Eta sukaldean, ia berdin. Honek hemen segitzaldu bendigan. Mekasuen esan ez dio pajasotzeko lampuskerroni, alferrontzioni, golentzero puzkoni, babaskalen boligrafa baino alferragua zer da ba. Oraintxe ikusi duzu zure herriko youtuber arroa. Estepan Aldamiz dela uste duena. Bueno, Julen. Bai. Egon gaitu, bale? Bai, venga, zaitu, Imanol. Ordoa, oa hondia, asamblea, aize putza, handipota. Presak azabiltza, eta herriko belarri jale handienak oraintxe harrapatu zaitu. Eta oraintxe askatu zaitu. Ai, ama, eman zirak eharra ahozabalak. Zintzarria oraintxe janduela ematen du dolon. Edo lagunen artean ezagutzen dugun bezala, brazagoitea. Onaino gure birao esketxak. Onaino gure proposamenak. Eskerrik asko Lakari, eskerrik asko Fausto, eskerrik asko Kike Amonarriz, eta eskerrik asko Tao Makinari. Bideoak gustatu bazaizkizu, eman like utzi iruzkinak eta arpidetu. Orain, nor bere kontu dago, bakoitzak bere hizkuntza aizkora hartu eta zorroztea. Bla!